Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri 2023ko urriko ohiko udalbatza honetara. Besterik gabe, hasiera emango diogu udalbatza honi. Arratsaldeon guztioi, lehenengo puntua 2023ko irailaren 28an egindako bileraren aktaren zirriborroa irakurri eta onartzea bidezko bada. Aktaren inguruan norbaitek zerbait? Ez. Bigarren puntuan doaingo tokiko energia komunitatearen estatutuen aldaketa, autokontsumo erregimeneko energia aprobetxatzeko proposamena eta teken aldeko bi estalkien jabari publikoko emakida onartzeko ebazpena onartzea. Bueno, hau tekan doain proiektu hau deno dakizuen bezala aurreko legislaturati dator. Eta bueno, aurrera jarraitu ahal izateko dokumentazio guztia aurkeztu dute. Eta orduan ekartzen dugu hemen pleno honetara estatutu aldaketa. Honekin, udalak hartzen ditu bere gain soberan geldituko lirateken partizipazioak ez bada jende nahikoa apuntatzen edo martxan jarri dian partizipazio guztiak ez badia betetzen. Eta bestetik bi udal estalkien jabari publikoko emakida. Eta hirugarren puntu bezala izendapena egiten da, eta Andoni izendatzen da tekandoaingo udal ordezkari bezala. Bestetik esan, atzo intzala herritarrekin bilera, eta dakizuen bezala azaroaren 13 arte iriki da izena emateko epea, eta azaroak 2 eta 9 ordu 2-tik 6-tara ataria egongo da irikita norbaitek informazio gehiago behar badu edo. Gai honen inguruan, zerbait? Bai. Arratsaldeon guztioi, muy buenas tardes a todos. Desde el Grupo Municipal Socialista queremos trasladar nuestra satisfacción porque el gobierno municipal, el equipo de gobierno ha atendido nuestra petición realizada en el pasado pleno de finales de septiembre, donde les instábamos a ponerse a trabajar para que esta comunidad energética pudiera ser una realidad. Pero no obstante, quiero volver a reiterar nuestra preocupación por el hecho de que este proyecto ha estado más de 3 meses parado y tenemos incertidumbre por las posibles consecuencias que ese hecho pueda acarrear, teniendo en cuenta de que a día de hoy ya son más de un centenar de personas las que están apuntadas a esta comunidad energética y están esperando que se ponga el proyecto en marcha. Mila esker. Guk agertu genizun aurreko udalbatzan, garaiz genbiltza da, udal diru laguntza horietara iristeko, eta gaur berriro gauza bera diegu. Adata ere, esaten dezu, galdu da denbora bat, zuk ondo dakizu, hau maiatzeko pleno batian hasi zen honen prozesua, eta hurrengo urratsak eman ahal izateko beharrezkoa zen enpresak bere txosten juridikoa edo teknikoa aurkeztea. Eta hori urriaren 6an zatuzun, hau da. Nahita ere urriko pleno hau baino lehenago ezin izango genuen ekarri. Orduan, alde hortatikan lasai egon, zekan prozedurak jarraitu du. Prozedura hontan udalak dauka bere esku hartzea eta enpresak kudeatzailea dauka bere esku hartzea, eta orduan guk bai esan genizuela, aztertu genuela, gainerako gauza guztiek aztertu genitun bezala, baina aztertu gabe ere urrirako plenoa ekarriko genuen gai hau, zeren esan dizudan bezala, txosten teknikoa edo urrian 6an aurkeztu zuen enpresak. Argitzeko. No, simplemente por comentar, cuando yo me he referido a que el proyecto estaba parado, como dije en el pleno de finales de septiembre, es porque usted así se refirió a él cuando una persona le preguntó en la reunión que ustedes convocaron para presentar su programa de legislatura. Usted se refirió al proyecto de que inicialmente o lo habían tenido ustedes parado hasta esa misma mañana que decidieron reactivarlo. Eso fueron las palabras que usted trasladó en esa reunión.
nik esan nuena aztertzen nahi gina da, eta aldera dizu bi bide dia gauza da guk aztertzea, eta bestea da enpresak behar dituen plazoak dokumentazioak eta entregatzeko. Eta dokumentazioa entregatu dute urriaren 6an. Hoxe esan nahi nun. Besterik, gai honen inguruan, orduan bozketara jarriko dugu, aldekoak. Aho batez onartzen da. Hirugarren puntua, haurren eta neraben tokiko plana onesteko proposamena UNICEFek eskatutako haurren eskubideen ikuspegitik. Bueno, arratsaldeon. 2022ko udaberrian Andoaingo haurretan neraben tokiko plana aurkeztu zen eta aurkeztu ondotik UNICEFek erakundeak Andoain haurretan neraben herri laguna izendatu eta errekonozitu zedin prozesua abiatu zen. Uztaileko udal batzarrean izendapena eta errekonozimendurako prozesua abiatzea onartu genuen, eta honetan aurrera pausuak emateko eta errekonozimendu hori lortzeko UNICEFek dituen irizpide batzuk bete behar dira. Eta gure kasuan, Andoaingo tokiko plana aurren eskubideen hitzarmenaren baitan lerrokatzea edo eskatzen du. Beraz, plenora ekartzen duguna ez da bere horretan plan berri bat, baizik eta aurreko edo Andoaingo tokiko plana egokitua edo berregina. Alde batetik plan berri honetan, edo dokumentu honetan, jasotzen da 2023ko martxoan egin zen diagnostikoa, eguneratuagoa eta osatuagoa dena, eta beste alde batetik, orain arte, Andoaingo tokiko plana esparruka edo zegoen antolatuta, aurren eremuan, gurasoen eremua, zerbitzuen eremua, eta bar. Orain, UNICEFek bere planak edo tokiko planak aurren eskubideentan oinarrituta egotea eskatzen du. Eta horregatik plan guzti hau moldatu dugu eskubide horiekiko edo horietara. Errekonozimendu hau edo fase honekin bukatzeko UNICEFek eskatzen du udal batzarrean onartzea, eta esan plan honek 4 urteko baliozkotasuna izango duela, eta 2 urtera txosten bat edo egin beharko dugula. Gai honen inguruan norbaitek zerbait? Besterik gabe, bozkatzea jarriko genuke orduan, aldekoak. Aho batez onartzen da. Laugarren puntua, 8/2023 zenbakiko kreditu aldaketa espedientea onartzea. Bai, hor alde batetik dago kreditu aldaketa bat eta bestetik kreditu transferentzi bat. Kreditu aldaketan, ez ditut denak banan-banan zehaztuko, baina batetik daude erregaien eta energia elektrikoen dauzkagun beharrak asetzeko, bai udal eraikinetan eta bai gure udal ibilgailuetan, orain kopurua 94.008 eurokoa da. Bestetik dauzkagu hirigintzan bi kreditu aldaketa, bat 105.512koa udal eta etxe bizitza eraikinetakoa, eta bestia udal eta etxe bizitzen ekipamendukoa 1.948koa. Horrez gain, beste kreditu aldaketa badago baita ere Bertxingo zentraleko izandako kaltea konpontzeko 56.000 eurokoa, eta hoien guztien batura 260.760 eurokoa izango litzateke. Eta, lehen aipatu den bezala, kreditu transferentzi bat ere badago 15.000 eurokoa kulturan, hau da, kulturako barne partida batzuetatik beste partida batzuetara pasatzen direnak, eta horiek jartzen ditugu orain bozketan. Ez dakit norbaitek baduen galderarik honen inguruan. Aldeko bozkak? Aho batez onartzen da. Bosgarren puntua, Andoaingo udalaren adierazpena Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren 455/2023 epaiaren aurrean.
Andoaingo udalaren osoko bilkurak ostegun honetan adierazpena onartu du. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak eman berri dituen epaien aurrean. Epai horrek 169/2019 dekretuaren zati bat baliogabetu du. Euskadiko toki erakundei buruzko legean, etel, aitortutako euskararen erabilera instituzionala eta administratiboa garatzeko. Ondorioz, hau adierazi nahi da. Bat, aurretik, Konstituzio Auzitegiaren epaian egin bezala, Andoaingo udalak berretsi egin du etelen defentsa udal autonomiaren eta toki erakundeen eskumenen bermatzaile gisa, zehazki euskararen esparruan. Legea ezinbestekoa da euskal udalek euskararekiko duten konpromisoa eta euskal udalerrietan euskararen erabileraren sustapena gauzatzeko, herritarrekin duten hurbiltasunetik abiatuta. Bigarrena, Andoaingo udalak uste du epai berri hori toki autonomiaren aurkakoa dela eta hizkuntza arloko udal eskumenen garapen osoa mugatzen duela. Andoaingo udaleko osoko bilkurak bereziki larritzat jotzen du euskara erabilera normal eta orokorreko zerbitzu eta lan hizkuntza dela aintzat jotzen duten dekretuaren artikuluak baliogabetzea. Funtsezko beste artikulu batzuk ere deuseztatzen dira. Hala nola, kontratazio publikoan euskara baloratzeko aukera ematen dutenak edo udal jarduerak euskaraz egin ahal izateko hizkuntza plangintza ahalbidetzen dutenak. Alderdi horiek eta beste batzuk funtsezkoak dira, herritarrek beren hurbileko administrazioarekin harremanetan jartzeko hizkuntza ofiziala aukeratzeko duten eskubidea bermatzeko. Hirugarrena, udalek hizkuntza ofizialak ahoz eta idatziz erabiltzeko irizpideak ezin ezartzea. Ez barneko, ez da kanpoko mailan ere. Oztopo da toki erakundeen funtzionamentuan eta are kezkagarriagoa euskal herritarrei ematen dizkieten zerbitzuetan euskararen erabilera normalizatzeko. Kaltetuenak euskara gehien erabiltzen den eta ohiko hizkuntza den udalerrietako herritarrak dira. Laugarrena, adostasun politiko eta instituzionalak eta euskal gizartearen elkarlanak euskaldiztunen komunitatearen bultzada borondateagatik euskararen bizitasuna indartzea ahalbidetu du gure herri eta hirietan. Andoaingo udalak egungo egoera balioan jartzen du estatuan eta Europan hizkuntza koofizialen erabilera errazteko urratsak egiten ari baitira. Eta hori horrela, guztion artean eraikitzen joan den legeriaren bidez, hizkuntza eskubideen garapenean aurrera egiten jarraitzeko erronka eta aukera baita. Esan beharra dakagu, orain Martak irakurri duen adierazpen hau edo, da eudelek erakundeak udalerri guztietara bidali duen adierazpena. Orduan, hori da orain Martak irakurri duena. Ez dakit honen inguruan, bai? Aritz? Bueno, en primer lugar, arratsalde on guztioi y buenas tardes. Nos gustaría aclarar que no es una declaración institucional, que es una declaración. Y bueno, con respecto a la declaración que acaba de leer la señora Lasa, bueno, nosotros, como siempre que tratamos de asuntos de naturaleza judicial, desde el Grupo Municipal Socialista de Andoain, queremos mostrar nuestro absoluto respeto a las decisiones judiciales, las compartamos o no, y por lo tanto no vamos a entrar en valoraciones de ningún tipo ni a sumarnos a ningún texto que nos haga salirnos de esa posición. Muchas gracias. Eskerrik asko. Bueno, guk Martak esan duenari gehitzeko gutxi berresten dugula esan, bai eudeletikan, beratikan, bai jaularitzan, parlamentuan, batzar nagusietan, eta Andoaingo udalean ere EAJ Andoainek ere berresten du testu hau. Aipatzeratik esan da, mozioak esaten du, eskubideen urratze bikoitza dagoela, ez? Bata tokiko erakundei, udaletxeoi eta udaletxeok gure hizkuntza politikak sustatzeko daukagun ahalmenei, eta bestea euskarari berari, ez? Euskararen normalizazioan eta biziberritzean sustatzen ari garen politika horiei, ez? Beraz, nik uste besoak gurutzatuta gelditzeko garaia ez dela, ekintzetara pasatzeko garaia dela,
eta bai gehituneko genuke hori ez, bai kontseiluak bakarrik ez, erakunde askok azaroak 4an sustatu duten manifestazio horretara joateko deia, manifestazio horretan parte hartzeko deia egin nahi dugu, eta gure atxikimendua adirazi, ez? Ekintzetara pasatzeko garaia da ulertzen dugu, gure eskubideak urratzen ari direlako. Bai, guk ere bukatzeko gehitu nahiko genuke, Andoaingo Euskalgintzak gaur bertan egin duen agerraldiarekin bat egiten dugula, eta azaroaren 4ean, Manolek zuk ondo esan dezun bezala, Bilbon deitutako manifestazioan parte hartzera ere gonbidatzen zaituztegula. Euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldia salatzeko helburua duena. Eskerrik asko. Zerik gabe orduan, bozketara jarriko Barkatu Andoni. Barkatu. Bai, nik ere zerbait esan nahi nuke. Guk ere ez gare ados auzitzegi nagusiak larrazitiko autorekin, zeren eta, la sentencia del Tribunal Constitucional resolvía la cuestión de inconstitucionalidad planteada en autos y la nulidad del inciso que puedan alegar válidamente el desconocimiento del euskera del artículo 6.2 de la Ley de Instituciones Locales de Euskadi y que implica a su vez la nulidad de la parte del inciso segundo del apartado número 1 del artículo 18 del decreto que transcribe un texto similar, pero no entraba en más apartados. Justizia Auzitegi Nagusiaren azken epai horrek interpretazio zabalago bat egin du eta euskara sustatzen duen eta euskara administrazio publikoan herritarrekin eta erakundeen artean dituen harremanetan lehenesten duen edozein ekintza de facto gaztelania baztertzen ari dela uste du. Gure interpretazioa guztiz okerra iruditzen zaigu. Euskal Administrazio Publikoak euskara sustatzeko duen betebeharra ukatzen duena eta ultraeskuinaren Voxen alderdi errekurso gilearen diskursoa bere gain hartzen duena. Debemos hacer un ejercicio de análisis más profundo y no caer en la tentación de meter todas las sentencias en el mismo saco, solo porque estén relacionadas con el euskera. Gure ustez, epaiak onartzea, udalerri bakoitzeko errealitate soziolinguistikoa erakundeen gaztelania baztertzeko erabiliko dutela, neurrigabea da eta iritzi politikoaren kutsu argia du. Legezko oinarririk eta egiaztagarririk gabekoa. En resumen, la sentencia del tribunal va demasiado lejos en sus interpretaciones y se aleja de la imparcialidad que el Poder Judicial debiera preservar en todo momento. Por todo ello, desde Elkarrekin Podemos valoramos positivamente que el Gobierno vasco recurra a la sentencia en casación al Tribunal Supremo. Una cosa más, no nos sumamos a la adhesión que habéis manifestado a la manifestación del día 4. Vale. Eudelek egindako adierazpenaren, irakurren adierazpenen aldeko botoak. Argitzeagatik bozkatuko litzatekena da, ulertzen dut, Martak irakurritakoa, dala Eudelen deklarazioa, Eudalera egokituta. Gero, bai Martak eta bai Manolek aipatu dutena da, behaien hitzartzean, bat egiten dute, baina hori gauza ezberdina da. Hemen orain bozkatzen jartzen dena da, Eudelek bidalitako adierazpen proposamena. Aldeko botoak, aurkakoak, gehiengoz onartzen da. Urrengo puntua, 6. puntua, ebazpenen berri ematea, zehazki 1884-2023 zenbakidunetik, 2126-2023 zenbakidunera. 7. puntua. bai. Bai, kaixo, galderatxo bat daukagu, en la resolución 2031 del 2023 hemos visto que se convalida una firma de un concejal en la que no tenía la delegación. Zein da zehazki hori? La
2031, entonces, pues bueno, nos gustaría saber qué es lo que pasó. Baina ez dakigu, bueno, orainik ez dauka bentsat eta esango dizugu. Ne baldin badezue bihar edo esako dizuegu. 20-31 esan dezu ez? Bai. Esango dizugu. Zazpigarren puntua, galderak, eskaerak eta proposamenak. Galderre gurik. Orduan, amaitutzat emango dugu gaurko udalbatza. Mila esker, bertaratu zareten zinegotzi guztiei eta etxetik jarraitu diguzuen guztiei.